Gure sor lekuaren bila hori da, eta hori da ingo dugun bidaia datozen minutuetan. Horri buruz hitz egiteko, dokumentalia izango dugu protagonista, eta horretarako gurekin dugu Josu Martinez bere zuzendaria. Kaixo, ongi etorri? Bai, eskerrik asko. Bai, ederki. Iritsi berri, eta bere alboan ere aurkeztuko dugu Katxi Potxelu, zinegineko kide, programazio kide eta parte dena. Kaixo, ongi etorri zure ere bai? Mila esker. Eta zurekin abiatuko gara, Josu, izan ere, bueno, gaur bertan, okeraz banan elmanago, estrenatuko da dokumentala, eta nola ze sensaziorekin, aurkezteko nahi horrekin, nola aurkitzen da kasunetan egilea? Bueno, ba, pozik, ez? Pozik eta ba, ea jendeari gustatzen zaio, nola, ba, bizkate intriga horrekin, baina pozik, nola, beste bereziki sensazio horiek gabe. Nola hasi zen film horren bilaketa, bidaia, abentura? Ba, hasi zen ikerketa unibertsitario batetatik, ez? Nire doktore tesian jorratutako gaia dauka jatorrian filmak, gure sorlekua izeneko filmaren bilaketa, eta, bueno, ba horre historia bat osatzen joan nintzen, ematen zuena memento batetik aurrera, jo, ba, denek esaten zidaten ez, honek ematen du novela bat, honek ematen du pelikula bat. Gaur da, batekin momentu batetatik aurrera, erakin normo, joango naiz bat ezpada grabatzen gauzak, eta ikusiko gero zer emanen duen ez, baina, eta, bueno, alasi, momentu batetan, ez, bueno, baukagu, baukat nahiko material egiteko dokumental bat, eta hola. Horrek esan duena da, hasi zinenean, ez zenola espero, lortu duzuna orain. Bueno, ba, esaten izun bezala, ni prinsipioz, tesi bat egitera partituan nintzen, eta pasatzen dena da, ba, jo, ba, sartzen zarela historia batetan, eta ohartzen zara, ba, horreko daukala, benetan, elementu pilo bat, nik kontatzen nirean lagunei, edo bizitzen nahi nintzena, ba, egiten zuten barre, ba, zeukaten suspense punto bat, eta orduan, ba, bueno, ba, esanan, ez dakit zer egingo dudan, baina bat ezpada joango naiz gauzak errabatzen, bat horrela, bat gauza grabatu nituen, gero oso material polita zen amamentukoa, eta gero ba, grabaketa landuagoekin, eta indiogu soineko bat horri, eta holatxe. Dokumentalean, okeraz bago de Andre Madre generalaren alarguna agertzen da, han bere txean kutsa batzuetan du material berezia, nola sentitu zinen kutsaietan filma zegoela jakin zenuenean? Ba, urduri, ez da, urduri ego naiz momentu hortan eta momentu askotan prozesuan, ez da, ez dut sekula jakin zer aurkituko nuen, ez, eta denbora guztian, bueno, hor momentu hortan eta lehenagoko momentu batzutan, ez, eta ondoreko momentu batzutan ere, ba, beti suspense punto batekin nola joango zen, eta, bueno, espero dute ikusleari ere transmititzea suspense hori pelikula osoan zehar. Uztut gaitik ikusi duela, eta aipatu duzu ikuslea, neko genuke jakinea berari zer iruditu zaio. Ez pasaio gustatu orain oso gaizki gelituko gara, baina. Zu, iritzia libre ematen utziko dugu, gaitik zer iruditu gure sorlekuaren bila. Gustatu zait, bai. Nik begiratu dut pixka bat fikzio bat bezala, ikusten da suspentsea, bai, badu, hori transmititzea lortu du. Eta segitzen duzu pixka bat protagonista nagusia bere inkestan, eta nahiz eta bukaera jakin, itxoiten duzu ara ere ean beste emaitza bat izanen den, edo beste bukaera bat izanen denez filmak. Beraz, gomendioa ba egiten duzu ikus dezan jendeak? Bai, ikusi behar da. Pixka bat, ba, film berezia da, eta nik ganen nuke dokumentala eta fikzioaren arteko zerbait bezala hartu behar dela, edo ez dakit... Hori gero berak argitu gogo. Deskribapen hona emaiten dudan ez, baina ikusi behariko filma da, bai. Okeraz ba gaude, azaroan, azparneko zinegin zinema jaialdien eskaintzeko aukera izango duzue. Bai, beraz, norbaitek ez badu aukerarik izan esajera aukaiteko zinemaldian, zineginen ikusten alko da azaro bukaeran. 19 eta 22aren artean izanen da film horren aurkezpena. Aurra, gure sor lekuaren bila. Segitzen dugu hemen, Zurrulako butaka saioa, gurekin dira Josu Martinez eta Katxi Potxelu, eta hain justu beraiekin jarraituko dugu dokumentalaren inguruan hitz egiten. Zinemaldian aurkeztuko da, ohorea da, zinegile askorentzat, eta zein ibilbide izango dugu gerora, Josu?
Ba, beste leku batzuetan ere erakutsiko da, zekite batzuk bat ditugu lotuak, beste festivalen bat, eta hola, zekite... Aurreatu daitekenik? Ez dakit, nire naiz ez dut hanka sartu nahi. Baina bago dela hozak. Zine egin hori aipatu dugu, eta besteren batean ere, datozen hilabeteetan. Eta gero, ba, herrietan, Euskal Herrian zehar ere, ba, egingo ditugu emanaldi batzuk. Eta horren berri ere emango duzuen, euski? Bai, pentsatzen dut. Torren igandean bai gorrin izanen da, eta gero, tekita maoste egun barru edo maulen Siberoa zinez egunean, eta, bueno, hola, eta gero, ba, nahi genuke abendura arte pixka bat plan horretan ibili, eta gero abenduan DVD-a atera. Berriarekin, okaz bago da? Bai, berriarekin aterako da. Euskaren egunean, abenduaren iruan. Baina azpimarratu nahi dugu, beti ere, bai ondo dago, DVD-an eskuratu, eta beste, baina aurretik ere, ibilbidetxo batekin jendeak ikusteko aukera izatea. Bai, bueno, pelikula guztia bezala, ikusi behar da pantaila hundian. Batez ere efektu berezien gatik eta. Zure efektu berezien gatik. Zurekin jarraituz eta aurreko dokumentalarekin alderatuz, honetan kamera aurrean agertzen zara. Eta ezakit nola, badakit kamera aurrean ibilitakoa zarela, telesailen baten ikusten ditugulako. Baina dokumental fikzionatu hau, haiek esan duen bezala egiterako orduan, nola sentitu zara kamera aurrean? Bueno, ba, nola sentitu naiz, arraro sentitu naiz, eta horrendik ere oso arraro sentitzen naiz. Zure burua ikustean. Zure burua ikustean. Eta gainera nik beti, bueno, oso gutxitan gustatu izan zait, jendea kamara aurrean agertzen denean, ez? Batzutan ematen duelako, bueno, nik horrela sentitu izan dut, ba, zuzendaria kamara aurrean agertzen denean, pixka bat bere burua erakutsi nahi duela, ez? Edo, ba, bere buruarekin enkantatuta hogera bitu ze guapoa nahi zen. Horre, buelta asko eman nizkion horri nola egin eta bar. Eta gertatu zena zen lehen esaten izun bezala, nola astapenetik grabatzen joan ginen norabide oso argi bat gabe, eta irudi askotan egua agertzen nintzen ez. Eta beste alde batetatik, nik lehen personan kontatutako historia zen ez. Iruditu zitzaidan izan zitekela modu bat ez. Baina aldi berean, saiatu naiz, nahiz da neu agertzen izan kamaran eta hori ez egiten zuzendariaren handiaren papela edo justuki lotxa horregatik agian saiatu naiz pixka bat neure buruari barre egiten eta autoironiarekin asko jokatzen ez eta ez agertzen alako zera bezala. Bai, hori dagoeneko aurrera nezake, ala dela. Euskal Herriko Unibertsitatetik aipatu dugu abietutako proiektua dela, ikerketa baten bitartez garatzen joan zena. EHU berak asko lagundu dizu? Bai. Eta zorionez, hola esan behar da. Ez delako segura eski, ez dut nik askotan esan, hola erakunde handi batek asko lagundu dira. Baina kasu honetan esan behar da eta gainera guztute justiziazkoa dela esatea, nik ezagutu dudan ere arte behintzat EHUk eta bere rektoretza taldeak asko sustengatu nautela eta gainera sentitu dudala Euskal Herriko Unibertsitatea Euskal Kulturara gerturatzeko nahi bat badagoela haien partetik. Eta, bueno, departamentuko irakasleen gandik hasita, eta nire zuzengaren gandik hasita, Josuan Bezalaren gandik, baina Goiri Zelaia rektorea bera ere personalki implikatu da hasieratik proiektuan, eta, bueno, nik eskerritzak baina ez ditut, ez? Kailerik inongo gara, izan ere, aipatu dugu nolabait oinarria, edo bentsat dokumental honetan bere baitan jasotzen den gure sorlekua izeneko lehen filmura, euskarazkoa, 1956an Azparnen proiektatu zela, orain, aurkitu zutenen Azparnen izan zen bere proiektzioa ere bai, eta ez dakit, agian galdera potolo egia da, baina Azparne dugu euskarazko zinebaren iturri, lehendabiziko iturri hori, eta benetan lotu behar dugu historian gure zinema Azparnerekin? Ez dakit, uste dut galdera oso potoloa dela, ezan edut baietz.
eta ean beste norbait animatzen denez, beste film baten egiten Azpagnean historia hori segitzeko. Berbara Josuren urrengoa Azpagnean izanen da, ez dakit. Izan ere, egin zen proiektzioan, arrakasta izan zen, bere garrantzia izan zuen, eta pentsatu nahi dut, bai zine ginen zat, eta bai Azparneko Euskaldun zareten ontzat, garrantzitsua dela alako film bat bertan izatea, ez? Bai, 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 garrantzitsua izan da, jende hainitz urbildu zen. Mapan kokatzen du azken batean Azparne ere, bai, zinema egitarekin. Ongi zen, justuki horretarako bai guretzat pixka bat zineginen aipamenaren zat, eta egitajak ere urbilarazteko, zen eta bat ziren jende batzu zirenak sekulan zinemara urbiltzen, edo zahak batez ere, zahak asko joan baitzen, ez gogoratzen baitzen film horretaz, edo ikusi nahi zitorako garaieko irudiak, eta publiko bat ere ez dena baita ezpada joiten euskarazko zinemaren ikusterat, eta horretan lorpen haukan ginoen, jendea egon baitzen kanpoan, sajerari gabe, eta haientzat negatiboa bada ere, guretzat hori positiboa da. Ipar Euskal Herrian kultura askotan, hemen egualdean hartzen dugu gauza berezi bezala, gauza ezberdin bezala, baina egia da, urtez urte eta azken hamarkadetan ere lan polita egin dela, izan musikan, izan bestelako eremuetan, zineman ere, beste beste ordu guxora bezalako film bat, benetan esanguratsua beste beste jorratzen duen hizkera eta hizkuntzagatik zubereraz egindakoa delako eta aurrenekoa era berean, zer iruditu zaizun zuri xora? Film biziki berezia, atmosfera berezi batekin, eta ala, film bezala aski berezia, gustokoa izan nuen, hori justuki zuberera zaita ere. Eta aski kalitate honekoa eduritu zitzaidan, zituzten alekin eginik, ala, diru gutirekin egindako filma izan zen, amatorrek egina, eta aski film borobila eduritu zitzaidan. Seguru gaude Josuk ere ikusita daukala eta galdetu nahi diogu ea xora zer iruditzen zaion. Ba ez, ez daukat ikusita. Ez daukaz ikusita? Ba, lana jarri behar dizu gordoan. Bai, aspalditik ikusteko, baina ez daukat ikusita. Baina ez dut iritzirik emango, batzuk egiten dute filma ikusi gabe, baina ez dut iritzirik. Hori egia da, eh? Bai. Azpimarratu duen hori egia da, eta zinemaldean gehiago ikusten dugu hori. Katxi, zergatik ez da lortzen Ipar Euskal Herrian euskaraz edo film gehiago ateratzea edo eta proiektu gehiago sortzea zeren egon badaude. Tarteka agertzen dira proiektuak eta beste, baina gerora ez dira posible egiten, ba igual zinemari begira. Zuek Azparnetikan hori pixkat ezagutuko duzue, inguruan dabiltzan zinemagileak eta beste, badago mugimendurik, bada proiekturik? Ez dakit sobera zain beste egilerik ere ez. Ez dakit ahalen gatik denez, ala, zailtasun ekonomikoen gatik ez direnez egiten, edo behar bada formakuntza falta ere. Behar bada egoaldean bada jende gehiago formatua dena zinema gintzan, ez dut erantzunik galdera hori ez dakit. Erakundeen laguntza falta izan daiteke baitera akaso proiekturen bat balin badago aurrera ez ateratzeko? Zain erakunde korokorrean... Hori da, beti ez dakit erakundeen falta denez, eskotan botatzen dugu falta, baina egia da ahloa inetzetan laguntza gehiago maiten aluketera eta zinema gintzaren zat, ez dakit laguntzarik ere badenez euskarazko filmak egiteko, ez dakit zemailetako laguntzak badirena. Egia da, antzerkia, maskala eta bestelakoetarako, bueno, tarteka laguntzatxoak egon dira. Bai, noski, bai. Nik zerbait gehituko dut ere bakatu. Ala ere, nahi nuke ezan, Euskal Kultura Erakundea hasia dela, ala ere, zinema gintzan aztertzen zer egiten alduten, eta hasi dira orain formakuntzak eskaintzen egileen zat. Baina nala, ez da baitez bada laguntza ekonomikorik, baina formakuntza ziklo batzu egiten dituzte, orain eginen dute idazketa formakuntza bat gidoiak idazten ikasteko, eta olako laguntzak martxan jartzen hasiak dira orain. Josu? Ba, hendik esan nahi nuena zen, iparraldeari dagokionez, muga arlo guztietan baldin badago ere, agian zinemaren arloan muga oraindik handiagoa dela, ez? Eta beharrik zinegin bezalako festival bat sortu zela duela urte batzuk, eta horrela, zeren eta bestela, hegoaldeko filmak guztiz ez ezagunak dira iparraldean, eta heltzen da gauza batzutan ridikulora, ez? Esan nahi dute erresago dela iparraldeko zinemetan ikustea filma australiano bat, 1 kilometrora dagoen filma bat, baino. Eta xora aipatu duzunez, oso esanguratsua da hor,
sorarekin gertatu zena Michel Etxekoparrek ekoizle da ibili zen eta kontatzen zuen Maulen estrenatu zutenean sora egin zuten egoaldeko produktora baten laguntzaz, Balukoren laguntzaz, eta orduan Maulen estrenatu zutelarik sora, Siberotarrek egindako film bat, Sibereraz, presentatua izan zela espainol filma bat bestela egoaldeko produktora bat zeukalako, eta beraz, hortaz aparte, Frantzia, filma frantsesek dituzten onura guztietatik kanpo gelditu zela. Orduan badago, benetan, nik uste dut iparraldean zer landu eta zer zer aztertu. Mugak beti, zurein jarraituko dugu, mugak beti daude, mugak batzutan gure sortzen ditugu eta batzutan oztopoak ere sortzen dira. Aurten bai, aurten aukera duzu, dokumentala aurkezteko zinemaldian, baina gogoratu behar dugu 2012an, barrora behiratzeko lehioak lana, zinemaldian ez zela aukeratu izan, ez zela aurkezteko aukerarik egon, polemika bat ere sortu zela horren inguruan, eta begira, ba, bueno, urte batzu pasa dira, baina hori oraindik ahaztu gabe pentsatzen dut. Bueno, badakizu zer gertatzen den, hain nekeza da zer egotea, pixkat atxaga bezala ateraz da hitori, baina egia da, hain nekagarria da zer egotea, nik ja ahaztu egiten ditute gauzak eta bai, ba, bueno, etzen esperientzia goxoa izan, filmearekin bizi izandako hainbat gauza, hori tartean. Eta, bueno, ba, bai, oso nekagarria izan zen, niretzat, buruarentzat, ba, sentitzea boikot bat alde askotatik eta bueno, ba, ze esango dizut. Niri gogoak kendu zidan, eta horrela esatea tristea da, baina egia da, gogoak kendu zidan olako harto zelaietan sartzeko momentu batez. Ba, bueno, segitzen dut... Nio berreskuratu duzu, alare, gogoa, ematen duenez. Bai, ez, egon zan denbora bat, esaten duena, ez dakat bat ere gogorik berriz zinema egiteko, sartzeko ezer. Gainera, bueno, nik lepo gainera bota nuen responsabilitate handia, ekoizpen lanetan ibili nintzen, proiektu guztia koordinatu nuen, eta oso nekatuta bukatu nuen. Bueno, gero berriro etorri zitzaia gogoa, eta baina, bueno, horrelako gaiak tratatzeko zaila da behar duzu, en fin, bizkarrak oso zabalak izan, eta momentuko ezagukatuko hori. Kapazintzia sakona. Baina, bueno, azken finean, interesatzen zaizkian gaiak beti hor dira, ez? Lehenkoak bezala, lehenago egin dituen lau filmak bezala, honek ere memoriari buruz hitz egiten du, gure herriaren memoriari buruz, beste zentzu batetan, eta, bueno, gustora. Aurrera begira beste proiekturi bada, zure buruan, gogorren baitan? Oso fase embrionarioan, oso... Baina zerrei bada? Bueno, beti dituzu ideiak, ez? Eta beti, lehen esaten izun bezala honekin, beti pentsatzen duzu. Jode, honek emango luke pelikula hon baterako, eta hola. Baina ezer horra nahikoa garaturik aipatzeko moduko moduan. Kati, aipatu dugu azaroan zinegin izango dugula Azparnen. Nola animatuko zeniuke zurela butakako ikuslea bertaratzeko eta esateko tira, muga batzuetan gurutzatzea beharrezkoa dugu, eh? Handikona eta hemendikara, eta beraz, nola gonbidatuko zenituzke ara? Ba, alde batetik izanen dira film desberdin hainitz, alde batetik izanen dira batzu seguraski zinemaldian basa direnak, beraz, sajerarik ukan ez duten entzat edo aukerarik ez bertan ikustenareko dituzte. Gero izanen dira beste film batzu zirenak baitez bada zinemetan basako, ala, dokumental batzu eta amateur batzuk eginak edo zinemetan pasa ez direnak eta ez direnak pasako. Eta gero baditugu ere filmen inguruan beste ekitaldi batzu, izanen da bideopoteo bat, hori antolatzen ari gira, jaz egin zen eta nahi ginuke behiz egin beste manera batean aurten. Gero izanen da zine kontzertu bat, Txatxola Gaztetxean, bi elkartean artean antolatua den zine festibala baita. Eartzea eta Txatxolaren artean, eta hor Gaztetxean izanen dira bi gaualdi zine kontzertua, eta beste bat Klik-Klap bideo lehiaketaren ingurukoa. Hori gehituko dut orain, jende animatzeko parte hartzen bideo lehiaketa horretan, 5 minutuz petikako bideoak aurkeztu behar dira, eta esetasun guztiak zineginen webgunean aurkitzen aldira.
eta hor eginen dugu gaualdi bat, eta sariek eta hor eginen da, eta irabazelea iragarriko dugu gaualdi horretan, gaztetxean bertan. Zein egunetan izango da zehazki, azaroren? 19-tik 22-ra. 19-tik 22-ra, apuntatu. Eta web horria aipatzerik? Ez dut buruz ezagutzen, baina Googleen sarturik edo beste bilaketa motor batean bilaturik zin egin berala aurkitzen da. Makaki eta Josu, bide honetik jarraitu, sorlekuaren bidetik, bezalako bideetatik, eta eskerrik asko guren izateagatik. Mi esker.